Behin erregistroa eginda Flipgrid-en ikusiko dugu nola bidali lan bat ikaslei. Banago sartuta ja horrian, Flipgrid horrian, eta hemen baneukan ja nire topiz eta ikasleak. Topik bat sortzen da hemen, automatikoki, baina nik orain sortuko dut berri bat, lan bat bidaltzeko. Sakatuko dut atopik, eta bertan hasiko naiz, hori, titulo bat jarriko diot, lana Flipgrid, eta hemen jarriko diot azalpena, zer nahi dudan edo zer eskatzen diedan ikaslei. Hau da zuen lana. Hemen egingo diot azalpena, zer eskatzen diedan, zer nahi dudan, eta bar. Eta hemen badago sartzeko media, elementu bat. Lehenengoa da bideo bat grabatzeko momentu horretan, hori da egingo duguna orain. Igo aldugu bideo bat ordenagailutik, YouTubetik hartu aldugu, irudi bat jarri, hor badaukagu aukera pilo bat. Googleetik sartu zeo zer, Kahoot-etik, Wakelet, badaude elementu batzuk. Baina beba da gehien erabiliko duguna, izango da zuzen guk bideo bat grabatzea. Sakatuko dugu, rekora bideo, eskatuko dizkigu baimenak, izango diogu baimendu, eta hor dago ja bideoa grabatzeko prest. Ni jarriko naiz pizka bat erdian, orain erabiltzeko dauden tresnak hor, kokatuko naiz ondo, eta hemen, lehenengo gauza, baditut, aukeratzeko batzuk. Igual dut klip bat, edo bakarrik mikroa erabili, espilua egin, eta record screen. Hau da importantea, momentu batean, grabatu aldut pantalla, bideoarekin batera. Salpen bat egiteko, agertuko da partekatzen dudan pantalla onditan, eta nire aurpegia edo nire irudia hemen txiki. Eta orduan hor bideoarekin batera, egin aldi eta salpen bat, horri desberdinak erabiliz. Ez dugu egin orain, gero ikaslearekin egingo dugu behar da, eta aplikatuko ditugu efektuak. Oraindik ez naiz hasi grabatzen, hasiko naiz efektuak jartzen, eta hemen baditut filtro batzuk, jarri aldiot filtro bat pantailari, normalean ez diot jarriko zer, bigarrenean marko batzuk jarri alditut, nire inguruan edo, jarriko dugu hori, nola gelditzen den. Emojiak, eta emojiekin baditugu emoji batzuk jartzeko, pilo bat hortik, momentu batean jartzeko pantailan, badaukago emoji pilo bat, usatzen badira kargatzen, hartuko dugu bat goikoa, eta gero zuen nahi baduzue, aztertu pizka bat. Hartuko dugu hau, eta orduan, kokatuko dugu, agertu behar da hortik, ez dakit zergaitik ez dela agertu, ez dakit markoaren atzean egongo den, jarrita, kenduko diogu, horrein agertu da, kendu dut markoa, eta ja utziko dut kenduta. Jarriko dut hor, emoji barruan baitare badaukagu, jendea, eta batez ere, gehien erabiliko duguna, baditut arazoak gura hauetan internetarekin, joaten da eta ontatzen da, eta orduan momentu batzuetan bada mosketa txiki bat egongo da. Hemen azesorio batzuk jarri aldugu, pizka bat egiteko berezia edo pizka bat barregarria gure bideoa edo gure aurkezpena. Jarriko ditut adibidez bete aurrekoak, kokatuko ditut bete aurrekoak gutxi gora bera ondo, hemendik aurrera beha bada oso gutxi mugituan naiz, jarriko dugu beste gauzaren bat hortik, adibidez hortik daude txanoak, jarriko dut txano bat, pirata txano bat, eta horrela behar da grabatuko dut bideoa, pizka bat hori, desberdina egiteko. Ja ditugu baita testuak, edo ze momentuetan jarri aldugu testu bat hor bertan, aukeratu aldugu letra mota eta eta, hor, jarriko dugu testua. Hemen idatziko dugu,
aldatuko dugu lekuz, eta hor bertan idatziko dugu. Oso handi atera da, eta baina handia zelako, baina bueno. Venga, efektu gehiago jarri ditugu, idatzi dugu hor bertan. Marrazki bat egin edo, eta, bueno, besteren bat, egongo da hortik. Venga, efez. Venga, joango gara txera, eta txera oraindik, ez dakiz egaitik ditu din testuarekin, eta argazki bat jarri aldugu edo arbere bat. Bueno, horrela utziko dugu, zue frogatu dituzue dauden efektu guztiak, eta hasiko gara grabaketa. Venga, hasiko da grabaketa, kokatuko naiz ondo jartzeko burua eta bar, eta hemen egingo di eta azalpena ikaslei, zer eskatzen diedan edo zer egin behar duten ariketa honetan. Zaiatuko naiz gutxi mugitzen, bestela mugitzen dira elementuak ez dira nirekin mugitzen, ezta? Bueno, horrela bidaliko dizuet gero lana zuei, egingo duzuen lana Flipgriden, horrela bidaliko dizuet Klarrunera, bale? Venga, amaitzen dugunean, geldituko dugu grabaketa, egingo dugunez. Batuko naiz ondo jartzeko burua eta bar, eta hemen egingo di eta azalpena ikaslei, zer eskatzen di editatzeko, eta, suposatzen daia, konfiriu kobre foto, bueno, behar badaia egina dago, eta orduan hemen jarri aldugu hori irudi bat jartzeko bideoa horrean, baina, bueno, selfie bat hartu edo egiko argazki bat normalean, horrela utziko dugu, eta confirm. Bale, igotzen ari da bideoa, eta ja egin du bideoa. Egina dago, jarriko dugu komplet. Bale, hemen ja badago dana eginda, bideoa daukagu hor, eta egin behar dugun gauza bakarra daia, partekatu, Klarrunen, Create Topic eta Klarrunera bidali. Hemen badaukagu pizka bat, recording time, ikasle gero erantzunean zenbat denbora izango duten erantzuteko, 3 minutu edo, emango diegu, eta zer egin alduteko, eta bar. Eta close de captions, garriko dugu Spanish, bale? Zeo zer agertzen bada hortik, Spanish agertzeko. Egingo dugu Create Topic, eta orain partekatuko dugu Klarrunen. Hemen badaukagu kode bat baitare zuzen bidaltzeko behar bada emailez edo, baina egin nahi duguna da Google Klarrunen txertatu lan hori. Venga, joango gara askotan bezala hori aukeratzeko gela, nik aukeratuko dut ed.derako, hor daukat ikasle bat, eta izango da lan bat. Jarraitu. Goaz beti bezala, gure horrira, jarriko dugu hor behar dena, izena eta puntuazioa. Hor dago ja bideoa jarrita, gaina aukeratuko dugu, nik ez daukat gairik gai horretan, sortuko dut orain gai bat, Flipgrid. Eta sortuko du lana. Sortuta dago lana, ikusi dut hemen nire gelan hor dagoela lana ja prest, ikasgelako lanean, hor agertzen zaila Flipgrid gaia eta hor bertan lana. Prest ikasleek egiteko. Hurrengo bideoan ikusiko dugu nola ikusten duen ikasleak eta nola bidali alduen erantzuna.